Euskararen asteko 15. edizio honetan erronka berri bat proposatzen dugu. 3 bizikleten gainean arituko gara 4 orduz etenik gabe pedalkadak ematen. Lau ordutan zehar, jai, alai, jendetsu eta ikusgarria ospatuko dugu auzoaren erdigunean. Animatzen den auzoko edozein haur, gazte, heldu zein nagusik parte hartu ahal izango duzue. Lasai, ez ara kirolaria izan behar eta parte hartu ahal izateko. Bakoitzak 2 minutu egin beharko dituzue bizikleta gainean. Ekimen berri hau martxoaren 13an Karmelo kalean ospatuko da. Arratsaldeko 5:00 9:00 bitarte izango da. Zehazki, 5:00 7:00 ikastetxeen txanda izango da eta 7:00 9:00 auzoko talde zein norbanako desberdinena. Zatoz!